batzuk hasi berriak direla eta ere bai txiki erran txikiak bakarrik pieza baioko dutela hauek trikitixa aukeratu dute baina aukeratu dezakete popurria fandangoa arinarina edo nahi dutela. Orduan niko daitezela orain Matxin López eta Ane Renor esagatik eta prestatzen joatia Olaia Jantzi eta Izaskun Galardi. Champón bate en truquea, champón bate en truquea, champón bate en truquea.